apuntau nintzen Euskal Filologian deustun. Baina, klaro, pentsa honean, igual Euskal Filologieten bano euskera ikasi beharko nukenik zeozer, ara sartzeko. Eta zer egin eban, Labairuko udako ikastarora etorri. Labairun nauela ikasle, behin bosgarren maila maitute, hasi nintzen esauztinia neuk emongo nuk esanik eskolak. Eta hasi nintzen ja euskerazko eskolak emoten. Eta batez be literatura arloan. Bueno, amaitu neban filologia, deustun, eta orduen aukera aukin eban behar egiteko, bai deustun, segiduteko, ja osa jornada osoan eta bai Labairun. Aukeratu neban Labairun sartzea. Lehenengotako lana, egin nebana, izan zen Eusebio Urkiagaren novela bat prestau edizioa, testua eta prestau beragaz batera argitaratzeko, eta nik enuntzen genera liburuko sarrerea. Eta, bueno, hori izan zen apuren nire sarbidea literatura arloan, eta ez justo editore, baina bai edizioarako literatur lan bat prestatzen. Eta arrezkero, gero apurke joan nintzen bideo horretatik, ataraten zan ordureko, ataraten zan Idatzeta Mintz aldizkaria ja. Hori 82an ataraten hasi zan, eta nik karreria amaitu neban 85an. Ba, gero, behin Labairun beharren hasi nintzenean neuritoko jatan hori be kudeatzea, orduen lehenengotik ibilinaz. Labairun hasi nazenetik lehenengotik bai irakaskuntzan eta bai irakaskuntzatik gero gehigarri moduen argitalpenak, ikerketak eta golangoak egiten literaturiagaz lotuta. Eta ontxe horretan nabil. Eta Idatzeta Mintz kasureko ontxe egiten dugu, segidu egiten dugu. Izango da aldizkari irizarrenetakoa edo luzen, bilbide luzenetakoa dekona gaur egun. Labairuko argitalpen katalogoan egongo dira 500 lanetik gora, papelean. Ze gaur egun katalogoan sartu beharko dira bebai, audiovisualak, multimedia zerak, webguneak. Orduen, hasierako lanak esango dugu direla irakaskuntzako material didaktikoak. Beste alde batetik, Labairu argitaratzailea da, baina ez da editorial komerzial bat. Baina ez da, ohiko literatur argitaratzaileak edo argitaletxeak dabizenak hori, idazle bila, sorkuntza bila eta bar. Gehiago da, barruti sortzen dana argitaratzeko. Barruti zer sortzen da? Bueno, apura multzokatu edo egin beharko dut. Alde batetik material didaktikoa. Didaktikoa geure ikastaroetarako material didaktiko, euskera ikasteko. Dala gramatika, aditza, deklinabidea, era horretako material, ariketak, lehenengo maila, bigarren maila, euskalduntza alfabetatze, bueno, era horretako materialak. Baina baita be, eta hau be lehenengo tati datorren lanildo bat da, ikasle horrek beharre bezan irakurgaiak. Eta literatura hori esan egoten eskure, esan hain erraza izaten literatur liburuek lortzea. Orduan lehenengotik egon zan Labairutik bebai ikasleentzako irakurgaiak sortzeko eta argitaratzeko behar izana. Eta behar izan hori hornidu zan bide bitatik. Sorkuntzaren aldetik eta aurreko idazleen literatur lanen edizio barriztuen bitartez. Orduen, sorkuntza landu zen, aitatu dugun Idatzeta Mintz horren bitartez kasurako, hainbet urtean egin ziren kasureko narrazio lehiaketak eta jente barrieri apur bat, lekue plazea emoteko eta bidea egiteko. Hor argitaratzen ziren narrazioakaz, liburutxoape hainbet egin genduzan, Galburua kolezioan dago zanak, ez da, Miren Agurmeabe, Jon Arretxe, Lourdes Unzueta, Andres Urrutia, hainbet idazle egon dira hor parte hartu izan da benak. Gero, esan dugu aurreko idazleen lanak, ez da? Gu batez be Bizkaiko euskera eta Bizkaiko literatura eta Bizkaiko gaiak landu izan dituguz. Batez be, ez bakarrik inondipe. Baina, klasikoa rekuperetako orduen, bai erabili dugu kriterio hori agiri hau, ez da?
Eta hor, rekuperau duguz hainbat lan, Kirikinoren hainbeste lan, ez bakarrik Abarrak eta Bigarren Abarrak, ordurako ibeia liburu moduen argitaratutakoak. Ez bereze, Euskadi egunkarian berak egindako kronika pilo bat, edo Lehenengo Mundu Gerra dalata, edo, hainbet artikulo bildumak egunkarietatik errekuperau eta horrekaz liburuak eginez. Edo Txomin Agirre, edo apurre gure klasikoak, edo La Guaseta, hainbet, eta horrek edizioak ataraten duguz Sutondoan izeneko bilduman. Klasikoagoak, klasiko sarragoak, argitaratzeko kolezioa daukaguz, Jarein kasurako, da hor dagoz Eusebio Maria Azkue, edo dauz Añibarro, eta Mogel, eta era horretako idazle apurbe klasikoagoak, sermoiak, eta sermoietan behazko errakuperau da. Gero egin genuen Arragoa izeneko beste kolezio bat, faksimilakaz, horri Euskal Herri osoko euskal testu klasikoakaz, eta holan, ez da, Zular eta holango zerakaz bebai. Hori da bestadar bat klasikoak. Baina gero, beste arlo bat asko lantzen duguna da, herri literatura, ahozko literatura. Herri literatura, ahozko literatura, bietara erabiltzen dugu, ze da ahoz transmititzen dana, eta herriko herri jakituria batzekoa, ez da? Eta hor egin dire batuketa importanteak, bai puinkontetan, bai kantuak, bai sinizkerak, eta herri literaturak eukidau bai batzeko eta bai argitaratzeko gure lanildoetan leku importante bat. Gero Labairun dau etnografia eta edo herri ondare bietara deitzen dutzegu, ezta? Herri ondare horretan egiten dugu, hori herri literatura gazlotute badau, norri handi baten, hor egiten duguna da herri bizimoduaren lekukotasunak grabau. Hoi nahitatu dut iztegi, ez da? Horretan lan handi egin dugu, bai gramatika osotzen, bizkaieraren gramatika osotzen, bai lexikoa lantzen, batzen eta finkatzen, eta hori da, batek bizkaiera idatzi gure izin eskero, eukiteko erreferenteak. Eta hiztegi horregaz batera daukagu hiztegi fraseologikoa. Egiten dugu hizkuntza eta gramatika gazlotuta eta literatura gazlotuta beste aldizkari bat bai, Litere Baskonize. Eta hor da saio antzera edo azterlan antzera egindako artikuluen bilduma dire. Guretzat hito importanteak izan dira hiztegi argitaratzea, hito importanteak izan dira Atlas Etnográfico de Baskoniako tomoak argitaratzea. Labairun argitaratzen diren lanetan, erabiltzen da bizkaiera eta erabiltzen da batua. Horrepiak, inozeatara dugu iparraldeko testuren bat, hango erara idatzita edo hola, baina gehien baten bizkaiera eta batua. Gure asmoa bai bada bizkaiera idatzia, potentziatzea, bultzatzea eta hori zabaltzea, baina erregistro landuan. Bizkaieraren alde egin dugu asko. Asko, bai finkatzeko, bai batzeko, bai horreri forma idatzi eta emon batuan bardin erabilian izateko. Labairun ataraten duguzan materialak asko barruti sortzen dire, ez da? Pentsaizu, ez dakit, oin pentsau dugu Urliren idazlan bat ataratea eta enkargo moten jako berrako behargin bateri. Baina askotan egiten da bai gure inguruan dabilen jentearen bitartez. Bai geuk eskatuta, bai eurek eskainita bai. Orduan kolaborazioak era askotakoa dauz. Idazlen artean kasureko batzuk beti danik esango nuke, hasieratik Labairu asko laboretan dabenak dagoz, ez da? Miren Agurmea be, edo Lourdes Unzueta, edo Sebas Garzia, edo horrik hasieratik dabiz gugaz, eta gero bidean beste asko egin dugu. Leopoldo Bera diseinadore moduan. Gure kolezioetako asko, berak diseinautakoa dira. Edo Aite Santi Onaindia Beka, hori da ikerketa lanak eta
literatur ikerketa bultzatzeko Zorrontzako udalak egiten dauen beka deialdi bat. Eta guk egiten dugu erekaz kolaboretan dugu, gero lan hori argitaratzeko. Kasurako herri ondarean, lan asko eta asko egiten dugu udalentzat. Udalakaz bat egin da. Marrazkilari moduan asko kolaborau izan dugu Enrique Morentegaz, eta aldi baten Tamaio bebai, argitalpen batzutarako marrazkiek eta egin oskuzan. Gero kolaborau izan dugu musikariakaz. Kolaborau gendun bebai, hor beste proiektu bat egin zan aldi beten ikastolen elkarteagaz, eta hori besten ganea sartu ziren EAeko 3 aldundiak eta Jaurlaritza. Eta izan zen urte sasoiak. Urte sasoiak izan zen lan didaktiko bat, eskoletan erabilian izateko. Holango kolaborazioa gero puntualak egongo zirean geha oin etxatak ordetan, baina bestetarikoak, zetan esan ipez, maketadoreak, imprentak, eta horri betideko zuz inguruan erabilten dozu zen, hornitzaile bardintzuak edo holan, ez da. Gure kasuan, beti espada gehienetan laguntasunagaz argitaratu dugu. Lehen esan dut BBK daukagula koeditore, hasieratik eta betidanik eta beti jarraian, eta gero beste proiektu batzutan igual daukazu laguntasuna proiektua egiteko, eta gero argitalpena aparte lortu behar dozu. Merkatutik guk ez dugu ordaintzen edizinorik. Merkatuan saltzeko liburu bat atara eta merkatuan salduko dala eta haren irabaziagaz ordaintzekorik ez daukagu. Ata guzti be, esaten duzu, eta arduen egin ninbea da, ze kuestiona biten zara, ez da? Esaten duzu, jolin, jenteak interesik espadeko zetan ingo dugu. Egin behar dala pentsetan dugu. Eta eukiko dau, irakurle gitxi hau. Edo gitxi hautan konsultauko da, gure dozuna, baina guk egiteari importante erizten dutzegu eta horregaitik eusten dutzegu egiteari, ez da? Tiradape asko aldatu dira, aldi beten 1000 eta ataraten ziren, gaur egun inok ez da gure estokik euki. Gero eta lange hau dekozu eta estoka edo almazena karu eda eta hainbeste nobedade dauenez, liburu bat nobedade estanean nekeza saltzen da, orduen ale gitxi batzuk euki eskero muestrarako, igual nekoa da, eta igual egiten dire tirada laburra eta behar danean errepetidu. Editorian ikuste dut importantea dala, argitaletxe baten ezinbestekoa dala. Segaitik, alde batetik filtro moduen aukeratuteko zer argitaratu eta zer ez, ze argitaletxe dan, erabateko lanak izango ditu gogokoago edo ez, edo bultzatuko ditu, edo bilatuko ditu, edo abar, ez da. Editoriaren lana oso importantea da egileagazko hartu monerako. Eta behar da holango empatia, feeling apur bat egileagaz beragaz, editoriak dauka, egileak ez daukan, edo behar bada ez daukan, danak ez dire bardinak, klaro. Baina beste ikuspegi bat, komerzialagoa, erratu daiteke berabe, edo zuzen ibilitabe, idazleak edo egileak esan leke, ata guzti be, arrazoia mongotzut, baina ez dut gure holan. Ez da, hori be izan leke. Baina, kriterioa diferentea da, apurot merkatura begirakoa, modatan eta jakitun, gustuetan jakitun, irakurleen lehentasunak eta jakitun egon behar dau, eta hori dana, jakitun egon ez eze, jakin behar dau hori testura ekarten. Egile batek egin dauen testura ekarten, ez da? Orduen hori importantea da, eta editoreak dauka hartu mona egile askogaz, horrek aberaztu begiten dau, konparatzeko modu emoten dutzo, eta nik uste dut ezinbestekoa dela holan norabidea probate gitxe gora berakoa badabe edo nasaia izin debe norabidea probate adierazteko edo
erabagiteko edo zer bai zer ez, noraino bai noraino ez, ze momentutan, ze lan, ze formatan, ze, ez dakit, bau atarako dugu, baina ez kolezin honetan, beste honetan. Mungo dutzego forma hau, ez dakit, gauza asko dau hor tarteko, Gaur egun pasetan dana da, eta hori ez dugu aitatu, baina argitalpen asko eta asko sarekoak direla. Sarekoak edo, beste formato batzutan, ja ez da papela bakarrik. Papela bakarrik ez izateak dakar irakurteko beste ohitura batzuk, beste soporte batzutan irakurteak aldaketa dakar. Eta gaur egun argitaratzeko sistemak asko ugaritu dire. Asko sareetan egiten dabe, tweet baten. Orduen asko ugaritu dira bideak, eta horretan be editoreak eukileik ez ere esana. Hau papelean atadako dugu, baina hau papelean gehi sarean be bai. Libururik onena einde be, espadozu komunikazio on bat egiten, alperri zabiz. Lanik onena izan dabe. Eta orduen hor dau beste alderdi bat, honezkero, argitalpengintzari gehitu behar jakona derrigorrez. Behin lana eginda, beste hainbeste edo beste zati handi bat, emon behar jakola komunikazioari. Komunikazioak esan gure dau, prensa horrekoak egin, prentsakoak zabaldu, prentsakoari euren edabideetan zabaltzeko edo testuak, edo katak, edo eskaini elkarrizketak, edo eskaini hau edo beste, edo debateak eratu horren inguruen, edo ez dakit, liburu denda baten ipini ez dakit zelango ekitaldie, edo irakurraldiek egin, edo dana delakoa. Baina zaratea, medioetan agertzeko, entzun daiten, eta gero jentea liburu dendara doanean, aukeratu dien, edo ikusi eskero ezagun egin jakon, edo dana delakoa. Komunikazioa da parte importante bat zabalkundean. Eta posa da, ondo urtetan dauenean, egilea posik geratuten danean, ezagun egiten danean, edo ez dakit, gauza puntualagoa edo hain zabala edo hain orokorra izan ez dabe, ikusten dozunean herrien baloretan dala.